lehenengo urtean, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebilen joan da etorrian, ondarra harrotuaz murgiligarian, zorriak zeuzkan eta haiek botan aian. Bederatzireun lehenengo urtean, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebilen joan da etorrian, ondarra harrotuaz murgiligarian, zorriak zeuzkan eta haiek botan aian. Lagunak eta neskali herrian utziko, boga, boga, horrela da bizitza.